Berriak aspaldi egin zuen, bai edukietan eta bai funtzionamenduan genero ikuspegia txertatzearen aldeko apustua. Lortu dugu feminismoa euskaraz jorratzea, lortu dugu hainbat eztabaida eta hausnarketa mahai gainean jartzea, eta zergaitik ez, lortu dugu gure inguruko iruditeria sozial eta politiko batzuk ere eraldatzen hastea. Eta hori da komunikabideon helburu nagusietako bat, eta harro esan behar dugu. Eskerrik asko bihotzez, Berrian eta Euskaldunon egunkarian feminismoa egin duten lankide guztiei. Duela 30 urte, bidea urratzen hasi ziren emakume indartsu haiei. Lanitunean, Helenek esan duen bezala, lanitunean feminismoa txertatu zutenei. Egun bezain erraza etzen garaietan eztabaida deserosoak planteatu zituztenei. Eta eztabaida galdu eta berriz planteatu zituztenei. Eta horrela, eztabaidak irabazi arte. Emakumei hitza ematen tematu direnei. Estilo liburuan berdintasuna arau bihurtu dutenei. Erreportaje edo elkarrizketa proposamen ausartak egin dituztenei eta proposamen horiei konfiantza adierazi dietenei. Greba feministak bultzatu zituztenei eta oraindik ere berdintasun batzordean egiturazko aldaketak sustatzen ari direnei. Denei eskerrik asko bihotzez. Eta bidea egiten jarraituko dugu, egunez egun Berria feminista eraikitzen eta sendotzen.